Goiatz, izenburu beretik hasita, amatasunaz, ari garela esaten duzu, ez da esaten dugu, edo amei buruz kasiko beto, ez? Zure 25 pieza hauetan ageri diren amak dira oso ezberdinak, ez bakarrik eredu arketipiko batetiko, baizik eta baita beraien artean ere, ez da? Bai, zalantzai gabe 25 narrazio dira eta denetan badago ama bat behintzat. Baina ama buruz baino gehiago esango nuke dela ama horien atzean dagoen pertsonari edo emakumei buruzko narrazio batzuk, oso egoera konkretu batzutatik abiatuta askotan edo oso hausnarketa konkretu batetik abiatuta, baina askotan ematen du ez, ama denean emakume bat, ama besterik ez dela. Hoi dela bere izaera guztia eta justu horrei buelta emateko edo ariketa bat da narrazio hauetan dagoena. Eta aman atzean dagoen pertsona hoi, kezka horiek, oso humano horiek edo izan ditzakenak, ez? Eta askotan igual ama baten gandik espero ez dienak edo nahi ez dienak azaleratzeko modu bat. Liburu honekin hasi nintzenean, aurreko liburuekin ez bezala, asmo bat bai izan dudan. Eta hasieratik izan dut argi, sortu nahi nituela istorio batzuk, ama bat egongo zena zentruan edo narrazioari lotura ematen zion pieza hoi, hasieratik izan duen argi, sorta bat edo bilduma bat idatzen nahi nola horren inguruan. Eta hori izan zen erabaki oso kontziente bat, igual, orain arteko nire beste proiektu edo beste lanekin alde bat markatzen duena. Eta gero bai, askotan oso egoera edo kontatu nahi izan dudana da egoera bat, edo pentsamendu bat, edo hausnarketa bat, eta gero sortu da horren atzian edo horren inguruan istorio guztia, ez? Azken finean erdigunean, pertsona horrek edo emakume horrek bizitzen edo sentitzen duena jarrita. Azken finean esan duzuzuk ez, arketipo batzuk badaudela, baina eta kontraesanak eta agertu ditu dela, azken finean oso humanua da, kontraesan eta bizitza, ez dena ditugu gure kontraesanak, koherente eguneko eguna dena bejonde jola, oso zaila den zerbait da, eta noski hemen bai hoi agertzen da, eta nire helburua bada azken finean irakurlea emakume horren edo pertsonaia horren tokian jartzea eta pixka bat bere barrura sartzea eta kaso bere ustez batek egingo ez lituzken gauzak beste baten tokian jarri bere ikuspuntutik hasi begiratzen eta hausnarketa hori edo pixka bat gure iritziak edo pentsamenduak edo guztiak kolokan jartzea. Eta hortarako bai literaturako bidera balidu dela, gaina uste dut saiakera berezi bat egin dudala ahots diferenteak hartzeko, kontatzeko eta narratzeko modu desberdinak, bai forma aldetik, bai ahots aldetik, bai pertsona ikuspuntu aldetik edo erabili ditut. Horrekin asko jolastu dut, nire ustez pertsonaia bakoitz edo protagonista bakoitzari beren egokituko zitzaion forma ahotsa ikuspuntua lortzeko. Ia da forman inguruan ez asko hausnartu dudala, nire idazteko modua bai badela erabakitzea nola kontatuko da zerbait eta gero hastea hori idazten, baina nola kontatuko dudan erabakitzeko tarte horretan, asko da, buelta asko ematen dizkiot, modu batea ez horrek ez funtzionatuko, hola ez da hainbeste idatzi eta berregiten dudan funtzionatzeko modu bat edo idazteko modu bat nerea, baina bai aurretikan asko hausnartzeko eta liburuntako narrazio askotan forma izan da formak erabaki du bai zer ritmo izango duen, ze kontatzeko modu eta bai saiakera berezi bat egin dudala, literaturak ematen dituen aukera anitz horiek, errepikako regiak ere ez izateko, nik hasiera batean gaina erabaki nuenean, amei buruzko edo amak protagonista izango zituen bilduma bat sortu nahi nola, eraberean banekan kezka bat, zela errepikako regi izan sortatute ziteken, uste dut ez dela, eta justu
irakurri duen jendeak edo iritzia eskatu dionak inorrek ez du hori azpimarratu. Ordan, beldurroi edo kendu, baina hasieran izan hon eta ez errepikakorri izateko estrategietako bat da, formakin eta beste gauzoiekin jolastia. Nola sortzen da gai honi heltzeko ideia? Egoera partikular propio batetik edo gogoeta komatxo artean jarrita soziologikoago edo politikoago? Akaso lotuago dago ikusten eta irakurtzen ditudan ama izateko moduen inguruan, kanpotik begiratzen naizean pertsona horren modura eta baita ere akaso irakurketek eta ekartzen duten zea baten inguruan eta akaso aipatuko nuke irakurri nula badola urte izango zen, 2018 edo Lina Meruan idazle txiletarran saiakera bat, kontra los hijos izena duna, eta akaso hori izan zen pentsarazten edo jarri zian eta beste modu batea begiratzen jarri nindun, iturria edo puntua, baino hortikan doa eta ez beste bizipen pertsonal edo amatasuna bizitzeko subjetibiotasun hortatik. Bueltatu gaitezen nahi baten behazu pixka batean ama onaren eredu edo dena delako hori ez. Gure gizartea orain gaur egun dan, baino erlijiosoagoa izan dan garaitan eta garai hori oso luze izan da mendetako garaiak izan dira, hor egon da beti ama Virginiaren eredua gure gertuan, lehenagotik ere beste eredu batzuk zituena, beste jainkosa batzuk, eta imatetik bat. Erlijioarekin oso lotuta egon den amatasun kontzeptu bat, baina ez aldabil oso antzekoa gure gaurko gizarte askoz laikoago honetan. Gizarte askoz laikoagoa itxura batian behintzat, baina arrastoa denak ezten du eta historiatik datorren horrek guztiak noski badula orain ere arrastagia, ama izateko eta amatasuna bizitzeko moduak aldatzen diela bai sozialki, bai politikoki, bai historikoki eta zer esanik ez, toki batzutan modu batea biziko dela eta beste batean beste modu batea, azken finean eraikuntza sozial bat da hori ere, nola zer den ama ona izatea, zer den ama txarra izatea, eta azalan jolastia horrekin, alderantzizkatutako ama Virginian irudi arketipo gure gizarte, mendebaldeko eta gure gizarte konkretu honetan, emakume onan goi puntua izan den horrekin jolastia ere politia da, eta ustut indartsua dela, eta justu gaina liburuan hasiera-hasieran aiputako bat erabiltzen dudana da Bernardo Atxabako babakoaken idatzitako esaldi bat dela amak beti izaten dira ama eta beti begiratu izan dute bere umearen aldez. Espero da ama batek beti zerbait ona egingo dula edo ez, bere aurrak jarriko ditula denan alde, eta uste dut horrekin jolastu dut baita ere, zenik ez dut esaten protagonista hauek justu hoi esatea datoz, daiek ere bai ama onak badiela, ez diela, igual espero gabeko zerbait indezaketela edo ez, sozialki edo momentu honetan edo beste momentu batean egoki edo egokiegi ikusi ez dira gauza larriak gertatzen ez dare, hori aurreratuko dut, izan daitezkela, baina behien kontua da besatea, hori ez dela txar edo gaizto edo izateko zea bat. Bentsat nire zea zen epaiketa hori kendu nahi izatea. Ama txarra eta onan arteko dikotomia hori zer den. Eta egia da gaur egun badago dela, nik uste dut badago dela sozialki onartzen dian zenbait gauza, ama on batek zer egin beharko luken, eta horrek uste dut frustrazio asko egiten ditula, batzuk ez dituzte egin nahi, eta beste batzuk nahi dituzte baina ezin dute ez da ere, eta nola oso humanoak gean, eta beti dena ongi itea hain zaila den eta ezinezkoa den, horrek bai sortzen ditula
Nik uste dut kontraesana baino gehiago minak eta frustrazioak eta horren inguruko hausnarketa bat da. Batzutan kontzienteki, beste batzutan inkontzientek izango dira ekintza horiek, baino hortikan urrundu nahi, ama onan etiketan markatzen den horren gandik, esateko zergatik dago jona eta ez, eta bestia txarra, horrekin jolasteko helburuakin. Liburuaren amaieran, Amandreak zerrendatu dituzu, 11 liburu eta 11 idazle. Olako zerbait entzun irati Elorrietak neguko argiaken bukaeran jarriz sartu zituen prozesu hortan, edo idazten naizen prozesu hortan, behantzako lagungarri edo onduan izan zituen liburu batzuen aipamena, edo disko batzuen ere bere kasuan entzula, eta izugarri keinu politia iruditu zitzaidan, ze azken finean idazten dugunean, idazlegeanok irakurlegea, nik uste dut lehendabiz irakurlegeala eta geogeala idazle, eta idaztea iristeko edo asko irakurtzen dela, ni etengabeko irakurle banez, idazle baino lehen kontsideratzen nire burua irakurle, idazle baino, eta idaztea edo gauzak ez dira zerotik sortzen edo gehienetan, edo beti dago iturri bat, batzutan errealitatea dela, zuk ikusiko duzun zerbait, beste zerbait, baina beste batzutan liburuak edo beste batzun sorkuntza lanak izaten dira baita ere iturri edo akuilu, eta nik hemen aipatu ditudan 11 lan horietan izan dira idazten hain nintzen prozesuan irakurritakoak guztiak, batzuk bere irakurri inditut, beste batzuk propio naiz hoien bila prozesu honetan, eta beste batzuk eskura iritsi zaizkit, baina zerbait eman diate edo zerbait eta garako balio ezin dute. Ez du esan nahi guztiak izan diela ideia baten sorburu edo batzuan izan da igual informazio gisa zerbait bilatzeko erabili duen zerbait, eta ez dute denek bere isla zuzena historioko, liburuko narrazioetan. Baina bai niri zerbait aportatu diatela idazketa prozesu hortan, eta uste dut polita dela etortzea beste ere bai, beraien sormen lanak edo beraien sorkuntzek batzu elikatzen zaituztela, eta eskertza moduko bat, aitortza moduko bat, batzutan gutxi egiten den zerbait gure artean, gure sortzaienez, bakoitza bere adijua eta jasta, eta gaina gonbita ere bai bada beste batzuntzako, netzako interesgarri eta berazgarri izan dien lan horiek, beste batzuk ere jakin dezatela eta nahi dunak aietara jotzeko aukera izan dezan.